Edertasun klasikoaren bila, esfingeak eta emakume soslaiak Niza Goibururen irudiek Modigliani dute inspirazio iturri, baita berpizkundeko Madonnak ere, guztira 12 margo dira New Yorkera ekarri dituenak eta guztiek estetika horren bilaketa islatzen dute. Emakumea gea lurra bezala kreatiba, oso kreatiba, no? Eta orduan gustatzen zait emakumea alderdi hortatik ikustea ze posibilidadek eta ze edertasuna. Figuratiboak eta abstraktuak bere margoetan akrilikoak, ehunak eta urre orea erabiltzen du. Chelseako arte galeria honen arduradunek bigarren aldiz jo dute Niza Goiburu euskal artistarengana duela 13 urte izan ere hemen leku honetan bertan erakutsi baitzituen bere lanak. Genero batetik bestera dabil joan etorrian eta hori atsegin dut, bere artea ez da zurruna, arnas hartzen du. New Yorkeko ikusleen erantzunaren zain dago artista tolosarra. Mundu guztiko jendea dago hemen pasatzen dana. Eta orduan bere ikuspegia eukitzea erakusketaz, niri asko interesatzen zaitu. Amaia Arberaz, soprano donostiarrarekin batera egin duen antzezpenak eman dio hasiera erakusketari, urriaren 4 arte izanen da ikusgai New Yorken.